Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere leharti behin eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur martxoaren 21a da eta hasi egingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Markina Semingo Unifrontoi agendez bete-bete egin zen joan den asteko zapatuan eta itzordua ezen gutxiagorako. Andoni Aretxabaleta herriko pilotari profesionalak partidua jokatzen zuela eta asko izan ziren partidua ikustera gerturatu nahi izan zutenak. Eta emaitza ere alakosea izan zen. Partidua irabazita Olaizola bigarrena eta Aretxabaleta lehen postuan daude orain. Giro bikaina bizi izan zen joan den zapatu arratzaldean Markina Semingo pilotaleku nagusian. Eskualdeko eta inguruetako saletu ez bete ziren frontoiko armaia guztiak, eta Andoni Aretxabaleta pilotari Markina Semeindarrarentzako animoak ezinen falta izan. Ondo hasi zuten partidua Titin hirugarrenak eta Merino bigarrenak. Errioxarrak aurretik jarri ziren Trisiokoaren joko bikainari esker, eta gogor borrokatuko zutela zirudien. Olaizola bigarrenak berriz, txapapera bota zituen lehen hiru pilotak, partiduan sartu ezinik. Baina lehen tantua egin bezain laster, suspertu zen goizuetakoa, eta Asegarzekoek partiduari buelta eman zioten. Olaizolak 8ko berdinketak lortu zuen ezkergantxoagaz, eta aurretik jarri ziren Olaizola bigarrena eta Aretxabaleta. Hortik aurrera markagailua gorrien alde egon zen amaierara arte. Olaizola bigarrenak eta Aretxabaletak erraz irabazi zuten partidua. Aretxabaletantzako garaipen berezia izan zen zapatukoa, eta gustura aritu zela jakin eragin zion hitzari partidua amaitu ostean. Gara da, ze bitxu egora eta danak zagun eta lagun ikusti, eta ez ba, konfiatza egin zinegu egin dugu, eta egin narri pizien, nervioz hori, erra da, ez nik, baina, bueno, zirin hasia, pizkan nervioz hasinaz, baina gero, ba, marka hori animarre hasia behan egitzen, da, ni konstantzio uste, eta totaka erbatzukin, ba, pues. Binaan, ez, olako pelotaka bat, ez tot asko gozeo partidu zuen ziren, aziran, zaz, nerrezu zinan, indarro bali muen hanketan, ba, normala ez, aziran. Eta gero, ba, zaten muen, ba, imar solte da nire bai, eta pelotaka hon batzukin, ba, hori konfiantzi aurreko partidutan, lehenengo partidutan, hauke konfiantzi hartu nahi, eta, bueno, ba, nire, ez tot, ahi hazin zinan, eta ondoen txar. Gehiago izan zarete behai, baina? Ba, ahi, aziran, ba, parekatu, jumba, ez, zink titinien zinkendu pelotia, eta titinien gaurrin, pasarta zin dago. Eta imarra behar zen izan dugu zarri. Eta gero, bueno, hasi gara pizkak egu karruetan apurra, eta bueno, egiz izan egin lan. Ondo ari egatzen zarri, final aurrekotan? Ba, egin, bueno, suerte txarrez horre honga, eta gero bale zinik eta hor, ba, bueno, ez dut ondo pasau. Eta egiz, ba, hasi gara kompartidua konfiantzi, ondik gazte gutela, baina holan hartzen da, eta ba, faltan partidun, baina hartzen dut. Ba, jai hartu bat izin da, eta eskein ba, ez du nahi izan amaitzik da, horretu gildu ba, gota mara berra izin bat zen behar honen. Jarra itxoko zen dut guztaz ebi zen. Bai, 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 Lekeitiok Hollywooden itxura hartu du aste hon. Izan ere, Fuego filmeko ekoizleek Lekeition topatu dute agertokia. Jose Coronado, aktore espainiarra protagonista da filmean, eta egunotan Coronado beste aktorekin batera Lekeition izan da grabaketa zaioetan. Astelenean eta martitzenean egin ziren grabaketa zaioak. Bi egunetan Lekeitio kamaraz eta aktorez bete da. Guillermo Arriaga zine zuzendari mexikarraren Fuego filmak euskal gatazka du oinarri, eta filmeko pasarte batzuk Lekeition grabatu dituzte. Lehenengo egunean udaletxe inguruan grabatu zuten, eta bigarren egunean portuan. Batean eta bestean aktoreak eta talde teknikoko kideak han eta hemen ibili dira. Tartean, Jose Coronado aktore espainiar ospetsua egonda, eta herritarrek ez dituzte galdu nahi izan grabaketa saioak. Horrela ba, kamararen aurrealdean aktoreak ipintzen ziren momentuan, atzeko aldea herritarrez eta oroar kuriosoz betetzen zen. Apirilaren 4an beste grabaketa saio bat egingo dute Lekeition, eta hori izango da berton egingo duten azkena. Bada modu batera edo bestera, Lekeitio Hollywood bihurtu da asteon.
Eta lekeitiorekin jarraituz, Playa de Ondarzabalontzi museoa konpongarria dela esan du Atabaka Kultur Elkarteak. Taldeak herriko ondarea babestea du helburu eta konponketa lanak egin eta gero Ondarroatik Lekeitiora eramateko eskatu du. Playa de Ondarzabalek herria zain daukala esan dute. Lekeitioko Atabaka Kultur Elkarteak Playa de Ondarzabal ontzi museoa konpondu nahi du. Eurentzat ontzia konpontzea posible da. Bide horretatik, herriko ondarea babestuta geratuko litzatekeela diote. Atabakako kideak Ondarroan egon ziren. Izan ere, bertan dago Playa de Ondarzabal, ontzia konpontzeko gunean. Atabakako kideekin batera, Xabier Agote itsas patrimonioan aditua ere egon zen ontzia ikusten. Ark ere, ontzia konpondua aldela esan zuen. Horrela ba, Atabakako kideek udalari konponketa zelan egin eta gerora ontzia mantentzeko proiektua aurkeztu diote. Proiektua epemotzera, ertainera eta luzera begirakoa da. Momentuz, udalaren erantzunaren zain daude. Astelenetik aurrera berriatuko osasunetxe berria herritarrentzako zabalik egongo da. Eraikina Hegoaztenean inauguratu zuten eta inaugurazio ekitaldiak ikusmina sortu zuen. Osakidetzako arduradunen esanetan zentro barriak oinarrizko arreta eskainiko die herritarrei. 8:00-3:00 funtzionatuko du astelenetik aurrera berriatuko osasun etxe berriak. Eta besteak beste, oinarrizko zerbitzuak eskainiko ditu. Larrialdi zerbitzua, orain artelez, Ondarroko osasun etxeak eskainiko du. Eduardo Zubizarreta, herrian 10 urtez medikoa dena, izango da osasun etxe berriko medikua. Orokorrean, medikuntzako eta erizaintzako gela bana eta sendaketa gela bana ditu osasun etxeak. Inaugurazio ekitaldian egon ziren Osakidetzako zuzendari nagusi Jon Etxeberria, Berriatuko alkate Imanol Mugartegi eta Barrualde Galdako Erakunde Sanitario Integratuko kudeatzaile Jon Guajardo. Ekitaldeak komunikabide asko erakarri zituen Berriatuara. Osasun etxearen aldamanean turismo bulegoa egon dela ere jakitera eman zuten. Horrela, bertan, eskualdean ekoizten diren produktuen informazioa eta bestelako informazioa eskainiko zai herritarrei. Euskal Luzio Kondileko hasieran idea bat eukien duleko hemen egiteko, obra, beste obra bat egiteko asmo eukien duen beste eraikin bat, baina eskenien aldaketa egon zen planifikazio gure aldetik, udalaren aldetik, eta konsultorio ederra urten daun ere ustez. Lea Artibaiko taldeak finalerako txartela lortu du bertsolari gazteen BBK sariketan. Txartel hori Hegoaztenean Durangon jokatutako saioan lortu zuten bertokoek. Eta Durangaldea atzean lagata, datorren barikoan Bilboko kafe antzokian egingo den final handian parte hartuko dute bertoko bertsolari gazteek. Hamazortzi urte arteko taldeetan Durangaldea gailendu bazen ere, 18 urtetik gorakoetan Lea Artibaik atzean laga zuen Durangaldea. Hegoaztenean bertan izan zen saioa. 378,5 puntu egin zituen Durangaldeak eta 405 Lea Artibaik. Horrela ba, orain finalera begira jarri dira bertokoak. Hori datorren barikoan izango da, arratsaldeko 7:00 Bilboko kafe antzokian. Eta asteburuari dagokionez, asteon Lea Artibaira eta Mutrikura zuzenduko gara. Bestelako ekintzak badaude ere asteon Domekan hain justu, gure esku dago dinamikaren baitan dauden taldek metroak salduko dituzte herririk herri. Horretaz gain Mutrikoko taldearen aurkezpena ere egingo dute. Metroak saldu eta saldu. Horixe da Domekan gure eskudago dinamikaren inguruko herrizerriko taldeek egingo dutena. Ekainean egingo den giza katea lotze aldera, metroak salduko dituzte Domekan herririk herri, 12:00-tik 2:30-etara. Metroak saltzeaz gain Mutrikun bestelako hitzordua edukiko dute. Izan ere, metroak saldu aurretik Mutrikuko gure eskudago taldea aurkeztuko dute Domekan. Aurkezpena Zabil plazan egingo da.
eta herritarrei ara joateko deia egin diete deitzaileek. Metroak erosteaz gain herritarrek kamisetak eta bestelako materiala ere erosi ahalko dute. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei eskainiko diegu tartea. Beraz, jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro ere zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak da musuak zuretzako. Zorionak belarritik tiratzean, zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zela urtek bete zoratzen atornie de gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Txoratzen nator nire gaur zure etxera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Zorionak zure urte betetzean, zorionak da urte askotarako, zorionak.